Egunon guztioi eta eskerrik asko, gure gonbitea onartzeagatik. Lehenengo eta behin bada ez bada, mailan nirekin dauden personak aurkeztuko dizkizuet. Nire eskerretara, Ana Ollo, Gobernu Nafarreko sailburua, eta bere arloa da herritarrekiko eta administrazioekiko harremanen zaintza edo begiraletza. Eta eskuinean Beñat Arrabitz, Iparraldeko hautetsia eta Euskararen Erakunde Publikoko presidentea. Gaurko ekitaldi honekin jarraipena emango diogu igaz Iruñean hasi genuen bideari. Gaur Eusko Jaurlaritzaren egoitzan gaude Donostian, igaz hiru erakundeok elkartu ginen Nafarroako presidentziaren jauregian eta helburua bat zen funtsezkoa guretzat, oinarritik onartzen eta bat egiten genuelako, eta zen hizkuntza politika garaietan hiru lurraldeen arteko lankidetza bultzatzea. Aurreko 10 urteetan, bestelako ekimen txikiagoak izan baziren ere, etzen erresa izan, elkarlan koordinatu bat modu sistematikoan bideratzea eta gauzatzea Euskararen hiru lurraldeetako agintaritzen artean arrazoi ezberdinengatik. Errezagoa zen, sarritan, teknikarientzat eta hizkuntzaren langileentzat, politikarientzat baino, baina igaz lehenengo aldiz ikusi genuen modua erakundeetatik eta politikagintzatik ere arlo honi ekiteko. Helburua, jakina, hizkuntzaren etorkizuna bermatzea, erabilera sustatzea eta hizkuntzaren korpusaren inguruan lan egitea. Hemen gauden erakundeoi dagokigu, horren kudeaketa, eta arduragabekeria iruditzen zitzaigun posible zena ez egitea, elkarri bizkarra emanda bizitzea, eta euskalgintzaren beste arlo batzutan posible zena, alegia, nagusien edo helduen euskaratzearen arloan posible zena, euskaltzendiaren inguruan posible zena, edo bertsolaritzan posible zena, adibidez, erakundeen artean ez gertatzea. Urtebeteko esperientziaz pozik gaude, uste dugu usta positiboa eman duela urtebete honek eta aukerak bidea ipinita dagoela datorren etorkizun honetan elkarrekin lanean jarraitzeko, eta nolabait gaur hemen zuen aurrean agertzea konpromiso hori berresteko, jendaurrean konpromiso hori bermatzeko eta berresteko modu bada. Hitzarmenak 5 lan arlo biltzen zituen bere baitan, eta 5 arlo horien inguruan ezarri ditugu datorren urterako eginkizunak ere. Eta labur-labur gogora eraziko dizkizuet. Lehenengoak, helduen euskalduntzearekin zuen zerikusia, baita ere hezkuntza munduarekin. Bigarrenak, euskararen sustapenarekin, bereziki aisialdian eta inguru digitalean, edo arlo sozioekonomikoan hizkuntzaren erabilerak izan behar duen bultzadarekin. Euskararen aldeko sensibilizazioari ere garrantzi berezia ematen genion, guztiz beharrezkoa iruditzen zaigulako zaindu beharreko elementu bezala euskararekiko atxikimendu hori zaintzea eta bultzatzea, bai hizkuntza erakusteko eta bai hizkuntza erabiltzeko. Eta beste bi arloak, nahi baduzu teknikoagoak zian, batek hizkuntzaren egoera soziolinguistikoarekin eta bere azterketarekin zuen zerikusia eta besteak Europako markoan erakunde bezala planteatzen dugun elkarlanarekin. En un par de semanas se va a cumplir un año desde que firmamos en Pamplona las instituciones responsables en materia de política lingüística del Gobierno vasco, del Gobierno de Navarra y de la Oficina Pública del Euskera de Iparralde, el compromiso para actuar de forma coordinada en materia de política lingüística. Y venimos hoy a Donostia a mostrar a través de ustedes ante la sociedad nuestra voluntad de mantener esa colaboración y de firmar nuevos compromisos para el año que ahora empieza. Es una colaboración que debía haber sido siempre natural entre instituciones, pero que durante décadas se ha encontrado con dificultades de todo tipo, pero los responsables de las instituciones aquí representadas, conscientes de que no tenía sentido que viviéramos de espaldas, hace un año decidimos y hoy mantenemos el compromiso de compartir conocimientos, experiencias, proyectos y recursos. El año pasado fijamos 5 ámbitos de trabajo para esta relación institucional que hemos establecido y hoy nos proponemos adoptar nuevos compromisos en torno a esas 5 áreas y vamos a concretar de forma alternativa algunos de los compromisos que hemos suscrito para el próximo año. 20 proiektu edo lan hildo finkatzen zituen hitzarmenak
batzuk burutuak dira, besteak bidean dira, ekimen berriak izango dituzte beste batzuk, eta jarraian, banan-banan gutariko bakoitzak arlo ezberdinetan hartutako konpromisoetako batzuk agertuko dizkizuegu. Nonbaitetik hastearren eta niri dagokionez, lehenengo aipatu nahi dut, hizkuntzaren edo euskararen adierazle sistemaren inguruan emandako lehen pausoak eta hartutako konpromisoak. Igaz, abenduan, uste izan zela, aurkeztu genuen zuen aurrean, hiru erakundeen artean konpromiso euskararen adierazle sistemari bultzada bat emateko, eta horrek lehenengo aldiz aukera eman digu euskararen lurralde ezberdinetan dauden datuak bateratzeko eta adierazle sistema bakar batean finkatzeko. Dakizuen bezala, euskararen adierazle sistema horrek biltzen ditu ikerketa eta azterketa ezberdinetatik sortzen diren datu soziolinguistikoak, eta horiek eskaintzen ditugu adierazle sistemaren bitartez. Direla ikerketa soziolinguistikoak, arrue txostena, zentzuak emandako albisteak edo kluster soziolinguistikoak egindako kale neurketa. Eta baita ere nahi izan ditugu erantzi adierazle sistema horretara ingurune digitalean sortzen diren adierazle berriak. Proiektua dinamikoa da eta orain arte egindakoa oinarri bezala hartuta osatzen jarraituko dugu datorren urtean. Gure arteko komunikazio bideek ere garrantzi berezia dute eta bigarren arloa horren inguruan finkatu dugu. Gure erakundeen artean eta gure erakundeetako teknikarien artean ohikoa bihurtu da elkartzea eta elkarrekin lan egitea, baina ez hori bakarrik. Hitzarmen hau sinatu genuen ezkeroztik, Euskararen aholku batzordean ordezkaritza dute, bai Nafarroako ordezkariek eta bai iparraldekoek, eta laster batean akobara, herri administrazioak koordinatzen ditugun batzorde horretara ere deituko ditugu danoi egoki iruditzen zaigun kasu guztietan. Hirugarren arloak, nik aipatuko duen hirugarren arloak, aisialdiarekin eta inguru digitalean euskarari emate zaion erabilerarekin du zerikusia, helburu bezala ipinita erabilera hori sustatzea, eta euskararen aholku batzordean, edo batzordeko azpi batzordeetan, gaztei eta ingurune digitalei lotutako ekimen ezberdinak elkarrekin kudeatuko ditugu. Baita ere terminologiaren arloan. Toponimian eta terminologiaren arloan egiten ari garen lanak bateratu egingo ditugu. Euskara aholku batzordeko toponimia eta terminologia azpi batzordeetan, bertan 3 lurraldetako ordezkariek bat eginez. Horrela posible izango da, orain arte, aintzat hartzen ez ziren kontu batzuek hartzea. Adibidez, gure kasuan, ateak zabalduko dizkiegu, bereziki Nafarroan edo iparraldean erabiltzen diren zenbait terminori, eta era horretara aberastu eta osatu egingo dugu 3 lurraldeen artean euskararen korpusa. Eta zentzu horretan baita ere elkartrukatuko ditugu itzulpen memoriak lagunduko digutelako, orain arte daukagun terminoen korpus hori edo base hori handiagoa egiten. Eta garrantzi berezia eman nahi diogu, eta uste dela aipatzen dudan bosgarrena, arlo sozioekonomikoari. Hilebeteotan azterketak egin ditugu eta gogoetak egin ditugu elkarrekin, lanaren arloan dauden praktikak eta sistemak ezagutarazteko elkarri, eta pausu berriak eman nahi ditugu elkarrekin euslan, lanitz eta bikain ziurtagirian inguruan. Y para terminar mi intervención, que probablemente se está alargando más de lo debido, quiero citar otro ejemplo concreto de trabajo que estamos impulsando y es el que tiene que ver con la convalidación de títulos. Es algo que hemos hecho en la Comunidad Autónoma del País Vasco, pero estamos trabajando junto a Euskara Bidea para que los criterios de homologación que hemos establecido para la Comunidad Autónoma Vasca sean también compartidos por las dos instituciones. Consideramos que es algo que tiene un interés común y se nos abren también nuevas líneas de trabajo con Iparralde en este sentido. Como he dicho, estamos trabajando en 20 proyectos o 20 líneas de trabajos diferentes. Todos ellos están progresando, aunque sea a velocidad diferente, y tenemos como objetivo mantener esta colaboración,
porque, bueno, por una parte es evidente que busca el impulso al euskera, pero por otra parte tenemos que conseguir que la mayor parte de estas decisiones que tomamos y de estos proyectos que impulsemos se conviertan en un beneficio para los ciudadanos usuarios de la lengua de cualquiera de los tres ámbitos que aquí estamos representados institucionalmente. Eta, bueno, ikur modura, Iruko itunaren ikur hau osatu dugu, gaur lehenengo aurkezten duguna, eta gure bide honetan, bide lagun izango garen ekimen honetan, irudi modura erabiliko duguna. Eta orain, Ana Ollo sailburuari emango diotitza. Eskerrik asko, Ana. Eskerrik asko, Bingen Zubiria sailburu, estimatua, Beñat Arrabide, Euskararen Erakunde Publikoko presidentea, egunon guztiei, buenos días, bonjour. Zubiria sailburua esan duenez, jadanikia urte bete pasada, gaur hemen elkartu garen 3 erakundeok hitzarmenan, Iruñan, hitzarmen bat sinatu genuenetik. Duela urte bete, Nafar Gobernuaren izenean, gure poza helarazi nahi izan nizuen, tresna interesgarriak ekarriko dizkizkigu hitzarmenak, baina batez ere erakunde arteko erlazio normalizatu eta dizketsu batzuen baitan sinatzen zena. Erlazio normalizatuak, azkenean bizilagunak ditugun lurraldeekin, lankidetza naturala, alor historikoan, kulturalean, ekonomikoan, hizkuntza zein gizarte arloan, antzekotasun handiak ditugun lurraldeekin hain zuzen. Urtebete darabagu jada ondo antolatu dagoen lankidetzan, eta denbora guzti honetan zehar gai izan gara interesak elkar ezagutarazteko, lanean elkar aditzeko eta ezagutza jakituria eta esperientziak elkar konpartitzeko. Gaur sinatzen dugun erazkina hain zuzen horren adierazle argiena da. Euskara eta bere erabilaren inguruko 5 ardatz. Hitzarmena sinatu genuen 3 lurraldeok, euskaran elkar banatzen dugun balore bat ikusteko gai izan gara. 3 lurraldeak aberazten dituena, zaindu eta babestu behar duguna. Hace ya un año, como decía el consejero Bingen Zubiria, firmamos en Iruña este acuerdo de las 3 instituciones en lo que es el país del euskera. Hace un año ya decía yo en nombre del Gobierno de Navarra que mostrábamos nuestra satisfacción por este acuerdo, pero sobre todo por lo que suponía normalizar unas relaciones que nunca tendrían que haber salido de esos cauces de la normalidad, unas relaciones entre comunidades, entre territorios en los que compartimos historia, compartimos lengua, compartimos valores económicos, compartimos casi ciudadanía en muchos casos. Llevamos ya un año cooperando de manera bien estructurada. Hemos sido capaces durante este tiempo de poner en común esos intereses y precisamente el convenio, el anexo que hoy hemos firmado es el mejor ejemplo de todo ello. 5 ámbitos de trabajo en torno al euskera, 5 ámbitos en que los 3 territorios, Navarra, Euskadi y Aquitania, hemos sabido poner en valor el euskera, ese valor común que compartimos y que enriquece a las 3 regiones y que debemos mantener y cuidarlos. Gaur sinatzen dugun erazkinaren barruan proiektu interesgarri batzuk aipatzea gustatuko litzaidake. Nire ustez sinatu genuen akordioa filosofia eta zergatiarekin argi eta garbi egiten dutenak. Lehenengoa, non esparrua ezberdinetako babesleak euskara sustatzeko indarra batzen jakin izan duten. Erakunde publikoak, euskalgintzako gizarte eragileak, enpresak, kirol edo kultur elkarteak esate baterako. Guztiok elkarlanean aditu izan gara eta adituko gara euskararen erabilera soziala aktibatzeko. Gaur hemen gauden 3 erakundeok batera adiko gara ere ekimen honetan. Hau guztiagatik lankidetza sendo eta estoagatik hain zuzen ere izango ditu euskaraldiak emaitza interesgarria. Nabarmendu nahi nuen bigarren proiektua ere erakunde eta gizarte eragileen arteko lankidetzan du oinarria. Euskararen arnasguneen inguruko hain zuzen udalerri euskaldunen mankomunitatearekin batera mamitzen ari garena. Jakin dakizuen bezala, arnasgune hauetan euskaraz gauzatzen dira personen arteko harremanak. Eta hortaz, ezinbestekoa dira gure hizkuntzaren biziberritzerako gizarte osorako erreferente positibo eta erakargai bihurtu behar ditugula uste dut. Eta horretan adituko gara lanean aurten.
Decía que hoy quiero poner en valor dos de los proyectos. El consejero Vingan-Zubiría ha puesto otros proyectos y posteriormente Beñat también expondrá algunas de las líneas de acción en común, pero a mí me gustaría destacar dos proyectos que desde luego se están llevando a cabo dentro de este convenio de colaboración y que además están involucradas también parte de esa ciudadanía a través de esas entidades sociales con las que compartimos, desde luego, estos valores. El primero se trata de la iniciativa para promover el uso del euskera, iniciativa en la que están implicados organismos públicos, Euskalgintza, empresas, grupos culturales y deportivos, para esa activación del uso social del euskera, iniciativa que todos ustedes conocerán, se llama Euskaraldia, y que ya está provocando interesantes resultados. Desde luego en Navarra está aunando y está impulsando con gran fuerza por parte, como digo, de entidades locales, de instituciones, pero también de esa ciudadanía, trabajando, como digo, en esa activación del uso del euskera. El segundo proyecto, también me gustaría destacar, se fundamenta también en ese trabajo con las iniciativas sociales de las instituciones y las iniciativas, es el de Euskararen Arnasguneak, que estamos madurando gracias a Udalerri Euskaldunen Mankomunitatea, espacios en los que las relaciones entre personas se hacen mayoritariamente en euskera y que son fundamentales para la renovación de nuestra lengua. Eta, nila bukatuko dut, amaitzeko eskerrak eman nahi dizkio, Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika saileko hezkuntza politikaren sailburu ordetzaria, euskararen erakunde publikoan eta euskarabideari eredugarria da denbora honetan zehar lankidetzarako azaldu duzuen interesa. Eskerrik asko. Egunon deneri. Lehenik, eskolaren erakunde publikoaren lehendakari gisa, Anna Olo eta Vingan-Zubiría agurtu nahi ditut, eta nire duzuet erakutsi dutan poza hemen izaiteagatik. Hiru eremu, hiru hizkuntza politika, hiru realitate desberdin. Baina, muga guzien gainetik, elkartzen gaituen zubi bat daukagu euskara. Eta funtsian, izpiritu horretan, Bingen esplikatu duen bezala, langidetza berri hau bultzatu euskararen eremuko hiru lurraldeen artean. Naiz eta iparraldea eremu txipiena izan, borondate hauniz baitu. Gure esperientzia ere handituz doa, eta beti haratago joaiteko prest daude. Hiru lurraldeen arteko partaidetzea honek erakusten nigu, hiruek elkarren beharra daukugula. Elkarren ezagutzeko lehenik, gure baliabiden batzeko, baina ere gure esperientzen trukatzeko. Ideiakonak bai daude hiru lurraldeetan. Elkarrekin euskararen aldeko hizkuntza politika indartsu baten eraikitzeko bidea irekitzeko. Jadanik erakutsi dugu, izan inkesta soziolinguistikoa. Euskararen adierazle eta sistema edo azkenik eskola futura. Eskola futura proiektu hori adibidez iparraldearentzat baita ezpadakoa da. Iparraldean azken urte hauetan euskara frantsesa irakaskuntza elebiduna hauniz garatu da. Eta eskaera beti handituz goa. Eta gogo horren asetzeko beti eta irakasle gehiago behar ditugu iparra eskualegian. Euskara futura proiektu honen helburua da hegoaldeko irakasle gaiek frantsesa ikastea iparraldean lan egiteko. Eta iparraldekoek, euskara ez dakitenek, euskara hegoaldean ikastea. Eskola futura proiektuarekin elkarrekin lan egitea posible da, eta POCTEFA bezalako
mugaz gainiko dispositiboa aktibatzeko indarrak ere egin behar ditugula. Eta hain zuzen, hitzarmen berri honen helburuetatik bat, partaidetzean lan egitea, europear finantzak bideek tokiko hizkuntzen erronkak konduan hartitzaten. Hitzarmen honetan eta elkarrekin adostu dugun bide horrian, badira beste proiektu batzu, 3 lurraldeentzat garrantzitsuak direnak. Adibidez, lurralde batetik besterat, haur eta gazten truke programen bultzatzea. Importanta da, eta aurten eginen dugu lehen urratsa. Ikuslea arlo horretan zer egiten den ondotik beharren arabera proiektu berri baten definitze lan bat egitea. Badira ere, iparraldearentzat baitezpadakoak diren lan batzu. Adibidez, iparraldeko ikasleek goi-mailako ikastetak ezin dituzte, edo oso gutxi, euskaraz segitu. Eskaintzarik ez delako. Eta horregatik dugu hitzarmen honetan adostu iparraldeko ikasleek Euskadiko Unibertsitatean ikasketak euskaraz egin dezaten. Hizkuntza politikaren historioan kapitulu berri bat ireki dugu joan den urtean. Euskararen 3 eremuen lankidetza bultzatuz. Beraz, nire mahai kideeri proposatzen diet, orain kapitulu berri honen lehen bidea horria eta elgarrekin izinpetu dugu. Mil esker deneri. Ez hauzit frantzesez emanen, zenta kazetari bakarra iparraldetik alduten hemen dena eskualduna da. Argibideren bat edo, komentarioren bat edo. Eziz arrastatzea izana. Beraz, uste dut, muga horik eta gure burian ditugula. Zer ekartzen duen, beraz, iparraldeari buruz, eta inkesta soziologikoa erakusten dauku, eta gizartean, eunetako, 93ak, eta ikusten dutela geroari buruz, gure gizartea, ere biduna. Beraz, ez da, eta arrastak ez dira gizartean. Guk ditugun eta zailtasunak ditugu estadoa ikilan. Beraz, gure legiak, berezia baititugu, eta bon, ikilan egin behar dugu. Ez ditugu alare, eta ez ditugu gure hasteko gure bolondatea ahultzen. Eta beraz, eskola futura ipatzen dutalaik, eta hori etxemplu bat, eta zinbestezkoa, beharrezkoa zena, beraz, gure eta hezkunde nazionalean, eta adibidez, lan postuak irigitzen ditu, eta ez da nehore, eta gure aurren plagian zartzeko, beraz hala. Eta espero dugu, eta egoaldeko eskualdunek, frantsesak ikasi bezen fite eta etxaminak parasatuta, behaz, eta hezkunde nazionaleko behaz sistema integratuko dutela, eta behaz proposamen berri batzu izanen dira gure herri tikitan. Nik esango nuke, erabiliko nuke Sarasuaren esaldi bat, bertso bat,
oso teorikoa da, ez dakit praktikoa da, baina uste dut zentzu bat ematen diola egiten dugunari. Eta da, natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana. Hori balore bada, besterik gabe, ez da gauza praktiko bat. Gauza praktikoetara joan da, nik azpimarratuko nuke hiru lurraldeen kasuan Euskaraldiaren inguruko iniziatiba bat. Euskaraldia da autonomia erkidegoan Jaurlaritza eta Topagunearen artean sortu zen ekimen bat, eta hiru lurraldeon artean daukagun lankidetzari esker izango da Euskararen lurralde guztietan bultzatuko den ekimen bat. Nik uste dut, hizkuntzaren tituloen homologazio horrek ere eragin zuzena duela hiru lurraldeetako personen artean, eta modu ezberdinean izan arren uste dut onuradun aterako garela hiru lurraldeetako biztanleak adibidez hezkuntzari dagozkion kontuetan. Toki batean edo bestean ikasteko aukerak zabaltzen badira. Iparraldean, Baxoka, Igaro ondoren gure unibertsitateetan ikasteko ikaslei bideak zabaltzen badizkiegu, uste dut gauza konkretuak direla onura bezala ikusten ditugunak. Eta maila teorikora bultatuta, gogoan daukat, uste dut 1980 urtean, Ardantza lehendakariarekin lan egiten nuela, iritsi ginean behin Baionako udaletxera, eta Baionako udaletxean etzegon sensibilidade hau, etzegon itzultzailerik, imposiblea zen komunikazioa, eta uste dut gaur hemen erakusten dugun borondate honek beste realidade bat adierazten duela, urte asko behar izan dituena, honeaino iristeko, baina pauso hori behintzat eman dugu. Uste dut, 25 urte barru, modu sendoagoan emango ditugula, eta ikusiko ditugula pauso hauek. Bueno, pues Nafarroarentzat ni azpimarratu nahi dut, lehen esan dudana, hori, erlazio normalizatua izatea, iritsi ginen, gure gobernuak iritsi ginenetik saiatu ginen, erlazio normalizatua eta elkarlana konpartitzea beste erakundeekin eta beste lurraldeekin, eta pentsatzen dugu lortu dugula, halako konbenioarekin, eta guretzat oso garrantzitsua da, badakizue, hori Nafarroan eztabaida nahiko zikina dagoela Euskadi buruzkoa, eta pentsatzen dugu ateratzea Euskara hortik, bortitzaren diskursotik, eta normalaren egoeran sartzea oso interesgarria da, eta pentsatzen dugu halako konbenioa bidea ematen dugu, halako gauzak egiteko. Gero, beste aldetik, badugu lan batzuk, lan esparru batzuk oso interesgarria guretzat, adibidez akreditazioaren sisteman, hobekuntza ekarri digu, helduen euskalduntzearen mugimenduarekin eta sistemarekin ere lortu dugu, hori, homogenizatzea beste erakundeekin, eta badira lerro batzuk, lerro guztiak dira interesgarria guretzat, baina batez ere filosofiaz, hori, Bingen Zupiria esan duenez, guretzat oso importantea da, hori, Euskara balioagarria izatea eta balioa ematen dela, eta pentsatzen dugu halako ituna, halako konbenioa, hori lortzen dugu, hori normalizazioaren egoeran sartzea. Eskerrik asko guztiei zuen arretagatik.